Zona bederatzi, erromintxerak. Hola, ondo, eskuak. Hola, superondo. Aitor, superondo. Jo me baiz, dokotzue postura egokixena doketzu, bale? Eskuek askautan zaitzun sartu ez. Lehenoko gauzia, netan juri eta Trumpi zua. Hori argi euki, baina guk zer lortu dezakegu hori eginda edo ez eginda. Hor gelditzen da galera irean. Taldeko anak jaz munduan egon gare, jaz ikasi dou, baina gure ginuna pixkat kalera ataratzea jaz hori. Ikuskizunak emandakoa balioko da ugeixau ordainduko duzkuena baino, así que eskatu. Eta ikusentuleari propio prestatu dozue sonarako bi pieza honik, ez da? Hau ezin geike ikusi bestera batera, sona makarrik, hori. Bai. Izatea pena galanta bizitza telebistaz izatea zerbait maitez kanal aldatzeko parada izan zerbait maitez la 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 maitez kanal aldatzeko parada izan zerbait maitez la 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 zerbait maitez kanal aldatzeko parada izan la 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 Sona, musika maite dugun ondako. Gogotxu zase, gaurko elkarrizketarako, zuzenekua errezagoa eruengo dozue, elkarrizketa baino, ze aldartekin zatozie. Bueno, zuzenekuen egize esan da trebeagoa gara izketan baino, baina, bueno, hemen kompainia honien, seguro zeo zerrona urtengo dala. Ederto. Bueno, zuen lehen lan luzea kaleratu berritxan zatozie, urortzen dut, bueno, zeuendako mimo handi zinako lan bat dela, gustura emaitzakin, Jon? Bai, oso gustura. Konta edazu. Ogon urten zan, iriko soinuan lehiaketan irabazin ginun, orduan gau estudioan grabatzeko aukera izan ginun, hori suertan handia izan zan, zazkenien olako bazierre handi badaukie, 7 metroko alturakin, eta zuzenian grabetako, igual Euskal Herri izan dagoen, aproposena. Wow, eta buelta asko mundute zure disko horri, hasieratik ja komposizio aldetik basoketzuen argi zer gure bide hartzia gure zinuten, konta da zure, proba. Buelta bastante, ez da asko, izer dilarrei, eta azkenian zer urten da, baina ez da perrexaz, lan asko da batzien, eta garo, erabaki asko hartu behar dire, eta orduen hor borroka bat dau, borroka positibo eta konstruktibo bat, baina... Ondo.
Bai, ez, baina, bueno, ez da bai da, zango sanoak esango. Sanoak eta eraikitzaileak beti. Hori da eraikitzailea, hori da hitza. Esaten dututen. Oso, ondo. Gypsy swing estiloa, asko, ez da bape oikoa, esango nuke, debago jenien talde bakarraz basari, bakarnetariko izango zarela, Jon, estilo horretan. Bakarra izango dela, ez? Segatik estilo hori. Bueno, azkenien gu taldeko anak jazz munduan egon gare, jazz ikasi dou, eta baina gure ginuna pizkat kalera ataratzea jazz hori, ez? Azkenien, propos irutu zitzaigun, Gibson sartzea. Ados. Energia gehiago dauko, dinamiko da, torduan divertigarriagoa jendian dako entzuteko. Ulertzen duzuen musika ibilbide luze honetan sartuko gara gero hor, bakit eskarmentu ondixe daukotzela musika munduen, estilo honetara heltzeko bide luzio egin dozu, ez? Beste bat estilo bejorratu dituzue, zuen bizitzan zier, eta gero, helduzarie puntu baten, non, badaukotzuen estilo honetan, bat zatozien, eta hau bereziki gozatzen duzuen estilo honekin, edo? Bai, azkenien, hasi izan dana, Goiena Guzi hori izagoen nian zuk elkarrizketa hori. Goiena Guzi da. Pandemia, sorkuntza Goienan hasi izan, bai. Goiena Guzi esker. Hor berriz doren esan duzuenakin, itzaldi batzuk itxia esan zoztien, bi orduko itzaldi emien hauen. Ordu berrogei minutu bajo ingo, hori onde mute jako, hori da. Bi orduko, euneko 80 berjoniken eta euneko 10 poliki lehegu italiala, besti bigarrian bestela, jendez berdinakin, baten morenokin naduo, bestiakin inigoakin irukotia, eta lan poliki sortzen fanzan. Galik orduen, erromintxelak berak kasualidade sortu zala edo? Erdi kasualidadia, aurretik Aitorta Bixo hauko nolan blues talde, bai. Trio nibiltzen ginen Durangoko asierrekin. Vale. Eta hor gauziera asiera zerrira fanzala, eta justo justo pandemia. Litzen ginen akustikoakin etxien, elektrizitatea ez molestetako, kaixakin joko eta akustikoki. Da hortik hasi zen apurtxoa dana, baina beratani bai gau izen aurretik proiektu askoten sartuta. Eta ulertzen dut, hau ez da egite, zuek konfirmako doztezue, baina erromintxelak erronka ondizionetako bat izango dela, zeuen artien danok elkartu, eta momentu baten ensaiatzeko, presentzialki ensaiatzeko, edo konponiruteko, hori erronka izango da, ez? Agenda beteak, ez da? Oso. Eta distantzia de bai, gaur egun, familia handitzen doi, esei gare gaur egun, bat Donosti bizitzen bestia, Gasteizen, nioi mungian bizinaz. Portugaleten bestia. Eta arrasaten bi. Orduan, kontzertutara joaten gare lau kotxetan, imagina izu. Eta karo, orduan efikazak izan bigare, denbora erabiltzeko garaian, ze bestelan, ez dauko astirik ez itxeko, eta asko da batzien daul etxeko lanak, ez? Bakotxak itxen ditu etxien lanak, holan itxen dugu lan. Hola komposatzen dozue. Eta teknologia erabiltzian, aiz da erromitxelak emunoan oso akustikoa da, oso mende bat aspaldikoa. Lan itxeko ordena hori erabiltzen dugu, eta eskerrak, bestela zingo benuke. Ados. Ulertzen dut beraz, bakoitzak bere etxerako lanakin ja, elkarri bialketan zariela, eta gero, abestisa ulertzen dut baina beharko dozuela, tarte bat, presentzialki elkartu eta abestia rematatzeko. Hori bai. Bost sei bider gelitzu bierri, igual aurreko lanakin behin gelditzuta edo lortzen dugu emaitza antzeko bat edo, oso ondo. Gustora gabiz. Eta zuzenekoak zela prestatzen dituzue? Hau da, momentuan bertan, ez dakit, ejekuzio aldetik da, bestisak joko aldo, baina gero ez dakit, zuzenekora begira txendo zue lanketa bere ziren bat, momentuan bertan urteten dana? Zuzeneko azkenian gehien bat prestatzen dozu diskoa grabatzen dozu nian. Diskoa grabatzerako orduan prestatu dozu dana hain sakon eta hain zehatz, gero ja dagoela dana super argi. Orduan, diskoa grabatzeak emoten dutzu hori sendotasun hori edo bermatze hori, eta holan itxen dugu askotan, ez? Diskoa grabau edo maketatxo bat, eta hortik ja holan ensaia bakoitzak etxien, da gero ja altzezare ensaiora eta daukazu dana oso argi. Os bide, taie iru, adibidez gaur aldatu dugu zehozer estrukturakoa, baina,
Ana, gaur adibidez dugu ensaio a la italiana esaten dana. Ordu erditxo galena, hola zendoie. Ederto. Bueno, diskua idagokizionez, ez dakit, diskua plazaratzeko, zuzenien aurkezteko tarterik ikuko dozue, eta alaxi izen bada, ze moduzko sensazioak. Sensazio honak izan ditugu, oinarte Elorrixon eta... Nun gehiago orkestu du? Getxo folken. Orkestu du. Eta oin badauko Durango kasokan joko, Sopelan joko, Berrizen, Bilbon badauko lotuta, datorren hietarako kontzertu batzuk. Eta espero... Sopelakua dauz sarrerak salgai nahi dauen dako, erosteko, bale? Ojo. 5 eurotan, Letrak. 100 euskaraz, edo? Bai. Eta hori segatik, Jon. Ez dakit, azkenien... Hasi ginen nien, jazz estandarak itxen genitzuen, taldia... Nortasun bat emuteko, hasi ginen euskera sabesten, eta guztagoen jakun, emaitza. Holan, folketik urbila hobe bai, eta... Gero kontuatu gara, hori lehen esan duzun moduen, debagoiena ez dauela euskeraz eta zuin itxen dauen olako taldeik, ez kontuatu gara ez dauela Euskal Herri osoa. Entzindaria garela, orduen, Titularra, aitzindariak. Claro, orduen, hortan gabiz, zer berrixa eta euskal kulturari gure harriko eskortxua jartzen. Ederto. Letrak norgitxe itxu? Letrak berez, olertitxa di. Bueno, letra, aitorren izagoen letra bat. Nik ez dirarrebak. Durarrebak. Hemendik aitortza doakiola, ez da? Diane Moreno, eskerrik asko. Eta olerkixetik hartzen dozu, Bai, Bai, esken ez daki, holan okurriru jakun, eta... Eta funtzionatzen dago, Oingoz, bai, ez da, arraza izaten, bueno, batzuk aldatu itxen ditxuga purtsoa, zaiatzen gara asko saldatzen beha, behintzat, errespetu. Bai, melodia respetatzeko, ez, batzuetan, bai, zer aldatu behar da, baina bai, azkenean gu musikaria gare, gu ez gare islariak, edo ez, orduen alaintzen gare gauza profesionalak hartzen, da gauzak txukun eta ondo itxen da horretarako, zer hobeto poeta batei zer hostia baino, ez? Oso ona. Oso ona. Baina, menak eskatuta eta hori. Gauza kondo egin ja. Gardenak izen bigar, atzeko lanetik ibiliko. Zeran dago, los del silencio eta horreik ez gara, bumburi eta horreik goztu, baina gero esaten dugu goztu indoguela. Oso ona. Sonan garantzi bereixia mototzagu soinuari, esan geike erromintxerak egia topatu dauela, bere soinua. Bueno, bidean dago, ni beti gauza berrixen bila goten naz, orduen, oingoz badauko soinu bat, ipsi jasien gauz komodo gustora, baina zein edaki, ez? Akustiko izaten jarritxuko, baina bagabiz bide barrixak topai da, latin doinu batzuk sartzen, Nueva Orleanseko erritmo beste batzu bai sartzen. Hau prozesua da, ez da? Psikodelia burtsoa, bai. Ondo. Bai, ez? Hau aldartien sasoen arabera, estilo batetik bai, baina gero hartu aldiela beste bide batzu bai, ez da? Hori, azkenin da, salda bat itxi eta otalik etxazu porrua, otalik etxazu azen hori xa, goitzak, ez? Beti da... Aldente, geratzen dana gehitzen dago. Baina kontu zibilibidea, ze batzutan... Depende zer bota, konfundu ninzeike, baina bueno, bideo nien goiez, eta zingarek jau posi gabiz. Ados. Kostatzen jatzue abestixak bukatzia, hau da, buelta asko emuten dotzezue, askotan jakin inbida, ez? Abesti bat bukatzen. Asko. Pila bat. Azten be, bai. Nire igual gehiago azten bukatzea baino. Behin sonoridadia lekua pentsauta doketenien, bueno, horia komodu hau nau. Eta nahiz da denbora eruen, behin denbora hori da, ez da kitxena esana, ondo aprobetxetan dota gustora nau, hori txien, probetan, papela txurixa benien, hori Gero bai, egisa da, bukatzen dozu askotan, da petzatzen dozu bukatu dozula, baina gero pasau jaku, abesti batzuk, esatu dozula eseia berandu. Bueno, aldatuko estrukturan tal, eta zoiez ikusten apurtxua funtzionatzen dauen zuzenien, ez, da hori bai mugitzen dala, edo aldatu daitekeela. Esan geikezu abestien propioen bersiño batzu behitzen duzula, tarteka horixe. Esan duzu, Jon, Gypsy Swing estilua, Euskal Herrixen gaina euskaraz abesten bakarrak sariela, lotu dituzu, kontzertu batzuk, ja honezkero, erreza da bilizeten zuen dako kontzertuak lotzia, deitzen dutzu kontzertuetarako, edo ate joka ibili bi errezaten sarie.
Ba, enetarik, atejoka beti, eskenien atejoka ibilibidea, baina, bueno, ontsa esken aldixen, elektribulegokin gabitz lanien, eta suerte hori ukido, eta eurek lozten duzkue kontzertuek, badabil Oskar anien, gogor, eta pusi gauz. Hor delegau dozu lan bat, ez da? Delegau dozu eskenien lan gogorra, izeten da, eta frustranti da, basko. Ez da guztokoena hori, atzeko lan hori ez da, ez? Ederto. Taldekideak edipatu zu gaur egun 6 ariela, baina erromintxerak esango nauke hasieratik gaur egunera, taldien aldaketa asko egon diela, eta modu naturalien itxen duzu hori. Edo? Bai, azkenien, esan dutzugun moduan, konservatoriotik gatoz danok, zagutzen dugu musikari pila bat, eta bueno, azten zare ikusten zurekin zein datorren bat, edo zeinekin konsideru zeiken, eta zelan joten dauen bai, eta orduen, naturalki joan gare moldatzen gure musikariei. Eta oin 6 gaz, lehen hasi ginen 3, mobi, gero 3, gero 4. Baina, bueno, goaz ikusten gure abestiak zelan hartzen duten forma politxori eta zer bar dugun horretarako. Eta hor gabiz, bide batzuk hartzen da, beste batzuk ekiditzen. Ahora, adibidez 3 egongo gare, eta esaetan egon gare 3, eta... Esan geike ikusentzulari propio prestatu dozue sonarako 2 pieza honik, ez da? Hau ezin geike ikusi bestera batera, sonan bakarrik. Hori. Edera, elkarri bizitzalde tipe bai, musikarixak ondo jo bai, baina gero familixatxo bat behosatzen duzue, eta hori importanti izeten da, ez da? Oso garantzitsua. Geni makotxan personaladia eta esko importa dauz, ondo eraman behar zara, eta urte asko eta ordu asko dira, ondo eramaten bazara, hori gero zuzenekoan isladatzen da. Bueno, igoduzu bikote, sonan beti egiten dugun galdera bat. Beti egiten dugu. Erromintxelakek, ze katxe dauko? Hori ezin ja esan, hori itzein behar da narekin. Batzuk aipatu izan duzkue kopuru bat, beste batzuk izan duzkue segun eta zein den antolatzailea. Hori programadori izango dutziet, katxea dauko gula... Zelan da, bueno, bonito y barato esaten da moduan. Orduen, inbidana da, deitxu, kontratau, eta seguro, ez dutxugula faiauko. Zuek, ikuskizuna emango dozue, eta gainera akordia heltzeko prese gomo zari. Ikuskizunak emandakua balioko dugu geixau, ordainduko duzkuena baino, así que eskatu. Oso ona. Ederto, aipatu uste zuen, bauko zuela, manaitximenta, edo eruten duzuela apur bat lan horreik delegatzea, hasieratik ikudu zuen garbi lan horreik beste batengan ustiana, edo zeuengan bebai hartu duzu lan hori. Haura egun arte guk egon gare itxen, eta dudiak, probauko ginula... Entzago genuen hori probatzia, delegatzia lanaz, azkenien bakoitza dauko lan pila bat, bigarren omi aukido, eta azkenien delegau enbide lanak, bakoitza dauko bere esparrua, programadoria, managerra, eta hor bada, zergati da. Eta haure bakoitza daki, bere profesionalki, bere lanbidean ondo mugitzen, ez? Eta jakin behar da usten eta delegatzen lana. Ados. Eta beze landoien. Oingo zondo gabiz. Volantia herriz. Hori da, ontsa zizo zue, ikusiko zue, periodo de prueba, eta gero ikusiko da. Gero bebai gabiz, seioa edo diskografia batekin, Gaztelupeko txakin. Eta horre laguntzen dutzu azkenien zure diskoa goten elkarreko dendan, esan da, komunikazioetan eta holan bebai... Prentxari begira, eta... Hori da, horri gauza den egitxiko. Musikariak Palestinarekin eta Spotifytik musikiak kentzeko eskaera, proposamena, zuek erabaki dozu ezein biozuen? Ez dugu berba inorri buruz, ez? Ondokan ez dugu berba, baina egisa da dela egoera zail bat, ze azkenien itxen duzkue goiko agintariek gu herritarron artean borrokatzea, eta nik ustot hor dagoela apurtxoa koska. Ze beti sama eramaten dugu herritarrok eta agintariek itxen dabie eskuak igurtzi. Eta gero itxen dagoena herritarron artean bata bestia iseinalau. Baina hori da agintariek benetan nahi dutena. Orduan, benetan zer lortzen dugu hori eginda. Ez dakit. Orduan, hor daukagu apurtxo bat burua uste bat, bale? Ze ez da erresa jakitxia noraino egindakoak ondori batzuk eukiko dituen edo ez. Ze adibidez, mobiletik hasita,
Orduen, mobila bez, inobezek ez lukeraban beharko, ze mobilan dauz Zelandio txipak, eta horri danak Israelek itxeitzu asko. Eta gauza asko, orduan sartzen da hipokresia, falazia, dau gauza asko eta desinformazio larregi. Orduen, hor bakoitzak nik uste dut, bakoitzak bere arritxua jarri beharko luzkela, baina kontzientzia eukitza, ez? Eta jakin zer itzen dauen da zer ez. Baina da oso zaila, ez da? Zaila, bai, ez da gai errez bat. Bai, batetik izik irakurketa hori, beste plataforma asko bebai kutsatuta da zela, hemen inor ez dauela garbi. Adibidez festivalak, danak dauz, onitxe esan dabi, erosi dau Israeleko batzuk festival danak. Zuzeneko festival danak, orduen, zati doi jendia festivaletara. Azigeiko lan, eta etxetik urten bez, eraz gauza asko ez dakigunak eurek itxen dituztela. Lehenengoko gauzia Netanyahuri eta Trumpi zua. Hori argi euki. Baina guk zer lortu dezakegu hori eginda edo ez eginda. Hor gelditzen da galera airean. Eta hori txiko, erantzun deixiera ikusen zuliek eurek. Baina bai, Spotifyrekin apur bat beste plataforma batzuk, gaur egun streamingetik entzuten da musikazaleak tamales edo zorionez, hor bakoitzen sartuko, baina streaming bidez entzuten da musikaren uneko haundi bat, eta Spotify da kanal bakarra, o nagusia. Oso alternatibua. Oso alternatibua. Beraz, erromintxerak entzutia gure dauenak, gaur egun nundik usto zuen entzuten dauela. Ez que hor daukogu, Bueno, gu kontzertutan, eta... Saltzen dozu eta diskuak eta saltzen dira bai. Saltzen dira batzuk, eta... Entzulea badatoz. Baina bestelan iso egiten dozu musikia, YouTubeen, Spotify, edo zer gehiago. Ez da basko, horra joaten da jendia. Bai, eta gero... Nere dizkak erosten ditut, baina gero entzuterako orduen Spotify-etik hartzen dut, ez? Hori da, gupe... Hipokresia izango litzareke, nik entzia Spotify-tik gauza eta gero entzutia musika Spotify-en. Edo joatieta berna batera eta Spotify-en egotia, eta nik entzia nire musikia, ez da oso zaila, ez dauko erantzun txuri edo beltz bat. Eta erromintxelak eta beste behain bat eta bagoeneko talde asko kenduta be, Spotify-k igerri bez leuke ingo, guk desagertu lanik, ez da? Orduen, haundixek ez badabe itxen, orduen zelan ingo dabe txikinek, ez da? Bai, da, industria bezala, azkenen industrian esaten dutzu plastikoa zelan da? Ez erabiltzeko, baina gero industriak saltzen dutzu. Zatezu, politiko esagatik ez da bekentzen plastikoa industriatik. Eta berriz azten gare, hori seinalatzen, herritar batek bestiai, eta hori nahi da hoiena, ez genien. Eta musikarixa seinalatu, beste askotan beste bere ogibide estanien, edo bai, baina ogibide estanien, eta gero beste dozei lanetarako ez da ikusten filtro berberakin, ez da? Hori bebolada, ez? Hori da. Saia, musikariaren papela saia. Hori da, azkenean, esan igeltxero batei joateko musikari bat joaten dan bezala goizeko ordu bizetan, joten kontzertu bat, haber joaten jatzun goizeko ordu bizetan, itxen paretia. Esan igeltxero bai, eta haber zen bat ordainduko etzun. Ba hor dago apurtxoak oizka. Ados. Bizitza osuan, musikan, gaur egun irakasle basarie, estilo askotarikoa, gaur gypsy swing inguran bultan sabitzie, esari sekulan askatu musikaz? Bai, askotan. Bai, ez? Bai, gure askotan bukatzen duzu musikaz solan burura lertzekotan. Baina gero berriz urrengo gurien jaik eta goguekin berriz. Eza gunian bertan. Olako azteburu libre bat hartu eta gero bertan ja berriz goguek. Hori da, bai. Biar izeten da, ez? Askotan, segurante disko baten grabaketak, edo kontzertu berezi baten prestaketak, tensinuak urduitasuna diela, gero apur bat eskanzu hartu, eta gero ezin zeikie, utzi, ez? Hau arra barruraino dokotzu esartuta, ez? Bai, erraieta daño, bai, holanda, ze azkenien musikariok bardogu jotea, bestelan sare ondo sentitzen zure buruarekin, ez dakitzelan esan. Uste dozue, zirkuitu handixa eta zirkuitu txikilen artien, hau da, jaialdi handixak, askotan, marka zehatz batek beste dituen jaialdixak, eta bestetik, gaztetxien zirkuitua, tabernak, areto txikiak, uste dozue, bi zirkuituren arteko arrakala handixa gero eta handixa badala, edo zeiritze dokotzue. Uste dut arazo handi badagoela, zentzu hortan, ez? Gainera, gero ez da festival geixau, areto eta gaztetxe gutxiau, jotzeko aukeriaz, eta gainera gazte jendian uste daukola txipa festival batera fateko, eta ez daukola oitxuraz areto batera fateko. Nik hori
asko hartzen dut. Bai, nik adibidez ikusi nagoen karrezita bat inzotziena Iñaki Salvadorrei, eta berak aipatzen zauen, 30. hamarkadan daolan, zauela, esaten zauen, erdi mailako musikoen zirkuito bat zauela. Hau da, zu amateurra izaten zaren nien, badaz lekuak, ez? Leku asko daz, joteko, bokaio bategatik, o lo que sea. Baina ja, azte zanien apurtxat igoten, zaten zauen, lehen, 30. hamarkadan, basauzela leku asko, garito asko, zaten da mesala, ez? Joteko eta basauela zirkuito handi bat. Baina gaur egun hori desagertu inda. Eta zer dau? Edo dau amaterruendako zirkuito hori, edo daz festivala ondixak. Eta ez da berdibide bat. Orduen, hor da, oso da momentu zail bat gabitzena pasetan, ze gainera instrumentua bai alde batera usten azten die, ordenagoria sartzen hasi die, leku gutxi hau da musikarien dako. Kontzertua baino gehiago nik uste dela espektakula. Hori da, showa. Musika gehi audiovisuala, dara. Bai. Hortarako behar da infrastruktura askoz behar dixago bat. Orduen horrez zeinek inaldau. Katxe handi badaukona, eta... Dirua batzien, beti. Eta gero dirua daukaten haue, jarri dezakete jendea, nahi duten jendea. Azkenien ez da jendea, eta gizan esan. Azkenien doi edan atzamarrakin. Eta horrek ze etorkizun usten dutza, zue musika estiloari, edo beste, edo oroar hemen debagoierian oso ezaguna izan den punk rocka, edo punkoia, edo rock and rollari. Uste duzue etorkizun oparua, edo etorkizun beltza? Bueno, bere lekutsu ukiko da, nik uste, bere lekutsu baita ukiko da, baina bainik ez ikusten dute ez dauela lehengo mailan ez dauela jokatuko, olako musikak. Hombre, lehen adibidez jende asko mundu hortan zagoena lanbide bezala hartu izan dau bere bizitzan egiten zabiena. Gaur egun ahaztu. Gaur egun ez dakotu zer eginik. Edo egoten duzu goraino espumia bezala, eta gero baja hoitzen zare berdin, eta egoten zare urte batzuk, baina estinik adibidez esaten zauen. Gaur egun jendiek jatzen ziela festivala joten jobarik lehen hau tabernetan eta holan, eta bentzet hori bide, guzti hori nik ustot oso garrantzitsua dela musikari izateko eta musikari ona bihurtzeko. Eta hori ez da, orduen Dana dago erotuta igual, ez? Hain askar, eta danak askar konsumirutu, konsumo itxura horrekin, dana... Dana askarra izan bidea. Askarregi. Bueno, sonan eskertzen dugu, lasaiago hitz egin alizeteko aukeria eukitzia, Aitor eta Jon eta Aitor, eskerrik asko, eta ontsia, zuzenekoarekin utziko zetxuztegu. Eskerrik asko. Bat, bi, hiru, lau. Erabaki, eta beste ez erabaki baten igadurak, erreko dizkigu erraiak, maitetzen nuen, bide batean iraungiko dira zure unitak nostalgia zure zainean erbestean Hong Kong, New York, Sao Paulo maiteko ez duzun pixuan bihotza berotu ezinik espetxean bera gabe ezingo zinera bizi uste zenuen ura gehiago ez begien aurrean erabaki eta beste erabaki baten igadurak erreko dizkigu erraiak
egunetan tanola bihurtu ginen hartutakoaren morroi konturatu arte konturatu arte konturatu arte Berreskuratu ezin litekeen guztiari agur Agur goodbye, agur agur